entzuti eberroan ere aitonetan ez. Eta betiko moduen, gaur toponimoa ukutu behar izan dugu ez. Toponimoa, zer izen zan ere aitanetzat toponimoa. Lehen bat arte esango zutien, bere oinarria dala el semantismo literal. Honek esango dugu, soinu bakoitzak bere balioa daukala errealitatean, benetako bizitza. Bera, hasi zenean aztertzen, euskera zan bere ama hizkuntza eta, euskerean topabazan bere kezkan abituteko bideak, eta zelan konturatu zen, euskeran hitzak A demostratibo, dara I, dando de juntos, ia, berak hori gora doien gauza hori I dala, eta bueno, alan hasi zan aurrera. Horretaz, buruz, handia euskadikoz, inte, ni saiatzen naz aurrera eramaten, baina ez da rakizkiz. Bueno, Joseba. Berak erderaz idazten bandana, bere idatzi guztiak erderaz dago. Horatxe editore behar. Hau da, beharrezko eta bere irudimena jarraitzeko idea beharrezkoa. Ez beti. Toponimoa ez da leku batena propio de edo beste leku batena. Toponimoa da mundu guztikoa. El topónimo no es propio de uno u otro lugar, sino que es universal. Sus valores serán los mismos aplicados a un lugar u otro de todo el universo. Bueno, hori quiero que vaya. De momento en la Tierra. Vamos a quedarnos en la toponimia. Puesto que en principio describen los accidentes y peculiaridades de la orografía, caminos fluviales, etc., de un lugar. Siempre que los nombres hayan sido aplicados en el mismo campo del conocimiento. Esto es fundamental. Real hori txarto dugu miretzen. Izen behar zan sensorial. Errealak danak dira. Sensorial. Segun nik deskribatzen badot, nire begiekaz ikusten dodana, hori seria sensorial. Nik pentsamentua badakar horrek ikustea, hori esan zan mental. Eta horretaz nik nire buruan bueltaka beste konklusio bat adaten badot, hori izango litzake idential. Osea que horrek hiru campos, horrek hiru munduak ezin dira batu. Konstantzien, ez Babel. Hori da Babelen pasatzen. Entonces, no importa el lugar, en qué latitud, en qué lugar, en qué país se haya dado la denominación. Bueno, dano dakigu. Hizkuntza guztiak euren bidea daramatza. Eta, segun nun, edoan, inbazioak, beste mundu batzuk etorri badire ganera, kulturak zabaldu, eraiki beste kultura bat ganean. Bueno, mundu guztiko kulturak eukidabe bere gora bera. Eta segun eta nun, ikusi dugu leku batzutan, batzuk total zarrotu direla, beste batzuk geratu direla, eta beste batzuk, bueno, segun, ez dakigu, beti zergatik izango diren gauzak,
geratu direla zuzen euren eran guztiz sustraiekin. Da hori izango litzake gure euskerari pasaiakona. Esan dut zutie, berak euskeraren bidez aurkitu ban bidea eta gertatzen dena da, bai mapa baten zizta ikusten bat duguz izenak, lekutarneko izenak, komutaten az, iez zelan Jose Mari Ugaldeak esaban, hane Indian eta beste inguruetan zelan topabazan eguneteko toponimoak, euskeraz de, badikuzenak. Bardin de, zelako leemos directamente. Cuando al mirar un mapa o recorrer caminos en lugares que no conocíamos, oímos o vemos nombres de lugar que son iguales o se corresponden con la toponimia vasca, pensamos que quizá los vascos estuvieron allá o que tendríamos algún parentesco directo con aquellos pueblos, incluso quizá un origen común. Eta hori zan Jose Mariren Ugaldearen teoria, liburuan toponimia euskerika en el mundo itzertzita beren. Bien, remeteriak izango bai, horrek toponimoak son comunes a todo el lenguaje, porque son parte de la creación del lenguaje, que es el que es universal, porque es la creación del ser humano. La toponimia sería entonces el fósil de un lenguaje universal. Los topónimos del primer estrato son a materia de fósiles del lenguaje, convertidos en nombres propios repetidos de padres a hijos, han permanecido a través de milenios allá donde han existido una continuidad de habitación humana. Son características las zonas de copos, John Nicolás, tus nichos, o lugares en que los indígenas han quedado rodeados. Nuestro país, especie de pequeña maqueta, representa la topografía en sí misma. Honetari buruz, patxik dinoz beti adibide batzu jartzeko. Eta, tamalez, nik datu zehatzak ez dekotez. Baina anekdota bat kontako txutien, eta gero, bigarren naia badekot beste zehatzago bat. Lehenengoa, izen zan, aitzekeren, 1977an, ez, hori bigarrena da. 1978an, Madrilen, kongreso baten egon zen, sobre el Congreso Luso Español por el Progreso de las Ciencias. Eta han egin berba sobre toponimia universal, hain zuzen. Orduan, gero, haren atzetik egon Madrileko udaletxean egin den halako errezepzioa edo jaitxu. Dan batu ziren askotako jendeak. Eta haitariko bat, itzen zan, oinen hau ziur, zen bazan, gobernador, embajador del Congo, ze urtean ondino harremanak ez ziren hain zuzenak, Kongo eta Belgika eta baina, bueno, agregado kultura ez izango dugu. Ze izen zan non kulturaz loturik eta horregatik konbidatu duela horretara kongresotara. Eta gure izeban, bera haitxe izentu eta presentatu, eskudoa ofendu eta, bueno, señor Rementeria,
me comentan que usted podría decirme de dónde viene mi apellido. ¿Es así? Puede ser. Siempre que ese nombre se refiera al nombre de un lugar. Pero pensaban, bueno, izen leke, zemate izendeko Euskal Herrian be tokikoak, ezta? Handik datozenak. Bien, pues vamos a ver. Eta, esan bai, ze nire aitzen herriko izena da. Gizonarik esan. Bueno, saiatuko naz. Eta, hasi zan, apurke, gizonari, deskribatzen, lekoa deskribatzen, halako albekatxoa eukikoan, baina handik hurbil hau eta bestea, eta urruntxo haue. Da gizonaren arteize harrituta, haua zabalik erotak ez da. Baina ezin da, eske halakoa da herri hori, eta zu egon zara Kongo inoiz. Ni Afrikan inoizen naztegoan. Baina toponimo utza da, zuk esan duzun izena. Eta nik ikusi do. Aita atxaten zan pasigun, Madriletik, Madrile, etxeak. Eta ez dut. Beizu, hori menda bat da. Ahí hay un no sé qué. Ada y no sé cuántos. Etxe. Eso ikusten. Ez terrenoa bez deu, egon behar da moduen. Ez, agorago doie, da operago doie. Eta han betxu zelan duen dana banoa. Da, ikusi etxe ban berak duen. Bueno, orduan, hau izango zan lehenengo. Da, hori, bestea argitutiko, gure dotzure, hau behitzuti gure dotzure. Lehen, zeuek beha ipatu duzue, seriak, bokalak eta konsonanteak, aurrera eta atzera, ezta? Bueno, baizu baitan teoriaz, zemat biderre azaldututien, bokal aurretik doienien gorantza doala da. Ahosketa, elementu guztiak eta gorantza doaz. Eta konsonantean lehenengo badoa, dana deu labanago, ezta? La L, horreteko zuen, es el sonido de la orientación geográfica. Son las coordenadas cartesianas. Pakizu baitzak matematikatik ataratzen dudane. Bueno, orduen, akemendeko zue la combinación o la serie de L sería. Beti itzuan usabera. Eta gero, mapan zehar, bilatu, ia, topatun badauz, hone kombinazioak, eto beste kombinazioak. Eta berak esate bat, serie guztiak dauzela munduan. Igual ez dozu topako inguruen. Baina, kasoa zarantzago edo urrunago, nun topako zu falta datzunen. Bueno, hementeko zue, al, que sería el sonido de orientación geométrica es la L. Al sería la sustancial. Bueno, A sería sustancial, U sería la ausencia de A, contraposa, ¿está? A eta U. Baina, hemen, interesgarri izango litzake kontako zutena al ulertzeko el sonido vocal en I nos produce o nos refleja siempre elevaciones del tipo que sea, mayores, menores, menores. Concretamente, la I es la elevación en izamiento. Característica para zuen mendian dice, lehen an edo na aipatu duzue,
baita hil, ezta? Hil, imani, ki, hil, iman, jaro, eta beste pile bat domingo. Entonces, el caso es el siguiente. Hau bai, 1976 izan zen Algortan. Guan bizi ginen eta aitzinetor zan, nekebaz denbora ditxu bat pasaten, eta bide batez Algortan kultura etxean eukiban, bai zalditxu bat emon bat. Eta gure Norvegiako lagun batek entzuten zelan aitak arrakasta eukida dela, eta jentea positiboa dara, eta beste, baina zetaz, David Zurea itxeba, zezan deu bat, kontabe. Bueno, ana itxe ez da, aurrean eta. A ber, Pior, zer handeko zu izena, zure abizena? Zilterik, dina zure. Zilterik. Orduen, esan zuen bautzi, zure izena nondik datorren. Berak beti esate ban, ahaleginduko naz. Lortuko dut ala ez, nahi ahaleginduko naz. Ia, tas izan, kontate. Os tengo que pedir perdón 1000 veces. Alderantziz dekotelako. Ikusten duzue. Hola, irakurri behar duzue. Zilterik. Zeren eta ezin izetuko beste argazki bat hori nola edo ala kokatzeko. Bueno, orduan hasi izan bera marka. La S, indica sinuosidad, izamiento en la altura, T, fijación, pero no muy segura porque le acompaña la E, Vic, un páramo duro, inerte, eta hola, kastanean esan zen. Si tu apellido procede de un lugar, este estaría metido en un fiordo muy sinuoso, sería una casa difícilmente habitable, pues estaría prácticamente colgando de lo más alto de una zona rocosa, de muy escasa o nula vegetación, en la que ni las cabras podrían triscar. Quizá algún cerdo. Hori haitxe. Eta neski emozionata. Pero es que ahora dicen que Zilterik significa lugar donde hay cerdos. Hori da dara? Bandeko zuen. Ez da zuzena, bere sartuerak eta ustelarikoz, elevación en alzada, ez da bakarrik altua, baizik eta altua eta gorantza ondino doana. Lehen ez dakit nogaz bertetan egon garen buruz. Aitzek ikusten deu como no está entre A y U. Está entre O e I. Kanpo sakunteko bere jarrian iminete. A, U, O, I eta E erdizen. Se eta inestable. Eta egin leike, joan leike, gorantza, irantza, edo orantza. Segun beste zerrateko zuzen. Gora edo bera. Bai, eske abitu dut.